berrikuntza bada. Egun horretan guztiok sukaldari kapela eramango dugu jantzita. Bertan, ezara zahar baten erdia egongo da, eta egunean zehar beste erdia aurkitu behar izango dugu. Polita, ezta? Euskuara. Bai, badaki. Ez dakizu. Izan untxa lagunok. Parkatu, ez dut ondo ulertu susuratu duzun hori. Eta aurreratzeko eza ahaztu keinukariak. Keinu ze keinu. Guain kandidateatzeko zein musien jokatzen jaten erranda ba. Aizun mesedez keinukariak, eskerriko eta eskuinekoa, intermitenteak izaztu. Gizuna. Larraiz, izugarri gozoa dago. Pastel hau jainko zerutiarren plazerra da. Ez, Asier, limoizkoa da. Nire esteek azukrea behar dute, Juan Mari. Nik ere Aitor. Ni ezin naiz kalera joan. Euskara oraindik ere normalizatu gabe dago herri honetan. Eta herri bat ez da ezer hizkuntzarik gabe.